enpresak ere handira eta gaur Bernabeunda sailburuak Parisen bertan euren garrantzia azpimarratu du. Euskal Aeronautika enpresetan lanak 8% baino gehiago egin du gora. Euskolabel teknologikoa duten enpresak dira, Parisko aeronautika saloian denak. Hemen inork ez duelako galdu nahi industriaren zitarik garrantzitsuena. Madril eta Andaluziaren ondoren, Euskadi da Espainiako aeronautika sektorean pisu gehien duena. Espainiako enpresa garrantzitsuak dagozkienak lan egiten Airbus eta Boeingentzako sortu dira Euskal Herrian, alde batetik edo bestetik. Tripulatu gabeko hegazkin hau esaterako 100% made in Euskadi. Mundu mailan primizia bezala aurkezten dute. Abioi honik daukan posibilitatea ur gainean amerizatu, hori oso berezia da. Aparatu honek jada Malasiako kostaldea zaintzen du pirata eta legezkanpoko immigrazioaren kontra. Eta hegazkin txikietan soilik ez, Euskal enpresak hegazkin handienetan ere sartu direlako, eta nola gainera. Dentro de 30 años o 40 años, la mitad de los aviones grandes tendrán parte del motor de una compañía vasca. Gorantza doan sektore honi babesa emateko industria sailburua ere izan da Parisen. Tener la presencia que tienen, tener el porcentaje o cuota de mercado que las empresas vascas tienen y tener la inversión en I+D de un nivel tan alto como un 16% como declaran es algo a resaltar. Aeronautikaren industriak ez du lanposturik galtzen eta hori gaur egun luxua da. Euskal enpresetan ere nabaritu da, enpleguak 10% egin du gora azken urtean. Baina arazo bat dago, Euskadin dituzten zentroetan igoera hori ez dugula nabaritu. Alderantziz, Euskal Aeronautika enpresek Euskadin lanpostuak murriztu dituzte atzerrian dituzten lantegien mesederako.